Le magazine du Pays Basque vous emmène aujourd'hui à la découverte d'un sport qui est né à des milliers de kilomètres du Pays Basque, le Yosekan Budo. Cet art martial venu du Japon a plusieurs adeptes maintenant aujourd'hui et surtout un maître incontesté à Urugne. Andy Rosbeer, Christian Etchegaray. Entzun nahi dut airea, entzun nahi dut arnasa, je veux entendre le souffle là. Allez, bam bam! Euskal Herrian garatzen ari den kirola da. Eta bi, horixe, biekai, hausen. Kirola baino gehiago, heziketa bat, bai gorputzarena, bai buruarena ere. Yosekan Budo. Segi denak, kanguruak, hankanguru, tutsuit. Astero urruñan, hogei bat pertsona biltzen dira herriko dojoan. Entrenamendua, ariketa berezi batzuekin hasten da, muskuluen indartzeko eginak. Lantzen dugu gorputza segur gabetasunean. Eta guretako oso importantea da muskulazioa lantzea, segur gabetasun eta egoeran. Ziren hola gorputzak ikasten du neurtzen eta leherakada txikiak eta horrekaren problema guztien konpontzen. Gorputza ongi berotu eta gero, hasten da Yosekan Budo deitu arte marziala. Teknika guziak posible dira, golpeak eskuetan eta zangoetan, zintzura tinkatu edo gorputza jaurtiki. Helburua partaidearen mugimenduari egokitzea. Batek jasoitzen dituenean, rezibitzen dituenean kolpeak, nola irentzi absorbitu eta kolpeak bediz botatzeko. Gero, hirugaren fase batean, botatuko dutanean, berak harrapatu behar du sistema bat nere botatzen dutanean. Hortxe, da, nahi bali mozu, esek joko mota bat, baina gorputzarekin. Ale, mugi! Gorputza askatasun osoz, de la liberté du corps qui est importante. Pas la technique, avec les pieds, avec tout. Les poings, les pieds, le bâton, tout. Asko lagundu dit, libreago izaten da. Defendatzen jakitea da, dena, orokorren. Zaila da edo fisikoki edo... Hasiera mai baino juten zera hitzen ja pixkanaka. Kirol oso kompletoa da, alde batetik teknika initz bada, baina indarra eta fisikoa ere behar da. Eta gehien maite duena da fisikoa lantzen dira, baina oso sakonki. Naiz eta arte martzialea guti ezagutua izan, gero eta arrakasta gehiago biltzen du. Joan den urtahilean Baionan, kasik 200 aur bildu dira Yosekan Budo deitu lehen topaketentzat. Euskal Herri guzitik dinak, aktibitatea ez baita bakarrik kostaldean praktikatzen. Pagolako herrian ere dojo bat aurkitzen da, mendisken artean kokatua den etxeuntan. Hemen bizida Jose Perez urruñan ikusi dugun erakaslea. Jose tipitan judo eta karatean aritu zen, Yosekan Budo arte marziala Tolosan ikasi aintzin. Nire maisuak eta Hiro Moshizuki, erraiten du eta Hirok erraiten du gauza biziki simplea eta si ça sert pas à être heureux, alors il faut pas faire. Hor, topatzen gira kanpoko jendeekin ikastaroetan eta joaiten girenean klasen ematerat. Tatami gainean lan egiten dugu besteekin eta besteari esker hobetzen gara, eta gainero besteari esker zure barneko sensazioak lantzen dituzu. Badu orain kasik 40 urte Jose arte marzialekin bizi dela. Bere helburua, ikasleak osasun onean eta albezain zoriontsuak izan ditezen. Gure helburua ez da jendearen gorputza moldatzea. Jende guztiak ezberdinak gara, ez dugu bat ere gorputza berdina, ez dugu bat ere ahal berdinik. Adibidez, hor nik egin dut kata hori eta ostikoak bakarik beheran eman ditut, nire semeak emaiten ditu gorean. Normala da. Eta 60 urte eta 20 urte ez da berdin. Arratsaldeon deneri, bonjour tout le monde. Je cours toujours. Kanguru. Eta gorputzaren eziketa tipitik hasten da. Lapin profesionala, ça c'est un lapin professionnel. Astero aurrandana bat Joseren tatamiaren gainera hurbiltzen dira. Je mon nez avec mes pieds. J'aime l'odeur de mes pieds. Psikomotrizitatearen lantzeko. Tranquille.
hor ari da horreka lantzen, aintzinaka gibel, eta orain emaiten du, buelta osoki, buelta bat eman behar du. Itzuli behar du, itzuli. Yes! Oso ongi, bikaineska, hause lortuta. Ados? Hori guretzat da muskulazioaren oinari bat, zeren hola aurrek ikasten dute bere ala indarra emaiten egoera segur gabetasuneko eta egoera batean. Eta frantzesez, incertitude motriz egoeran. Beraz, motxila baten egiteko, pour faire un sac à dos, il faut que j'ai les deux bretelles serrées. Aurtipienak lehenik eta ondoren handiagoak. 8 eta 10 urte artekoak tekniken ikasten hasten dira, goxotasunean eta beti jokoan bitartez. J'attaque quand je suis en avant. Quand je recule, j'attaque pas. Onkitu gabe, shoka onkitu gabe. Nola pasatzen da giroa, nolako da? Untsa eta alaia eta lan egizari gira. Eta untsa dena da, hola, postura batzu ikasten ditugu, eta hola, erortzen girelaik badakigu nola gure burra babestu. Orotara, Josekan Budo euskaraz, Euskal Herriko 14 herritan erakatsia da. Pagolan eta Urruñan bezala, kurtsoak adin guzieri eskainiak dira, eta ez da baitezpada kirol maila haundia izan behar. Gure filosofia da ongi pasatzea, batez ere, lan egitea norberarentzat, norberaren garapen pertsonalarentzat, plazerrarentzat. Manten, pasa burua, hartu burua. Kendu behar duzu beso hori. Pasatu, voilà, pasa, je pense qu'il faut avoir cette disponibilité de l'esprit pour laisser le corps s'exprimer en fait, et je crois qu'il faut beaucoup de patience parce que le chemin est très long. Je pense que les choses intellectuellement on les comprend facilement, mais les faire passer dans le corps c'est une première étape et les faire ressortir c'est une deuxième étape. Donc je pense vraiment que c'est le travail de toute une vie. Urrengo urratsa elkartearentzat, arte martzialak ahalmen urriko pertsonek proposatu, horiek baitira ere kirolunen baloreak, errespetua eta elkartasuna. Yei! Weiss!